no, betiko menua, betiko botoiarekin. Fin, hemen dago bueltan Civilizations bost, ez dakin jazingarren zaioa, ritmoa galduta daukat, egon ezelako pasan asteburuan Wolfekin galduta, frogatzen eta gauzak frogatzen eta bar. Eta orain egon naiz lan batzuk egiten, esan da nago lanez gainezka, lariketa eta limine batzuk konpondu behar, zuzendu behar, eta bueno, fijatu naiz eta bitxeritu ditu zait, orain bertan grabatzerakoan jaitsi diot antivirusa kendu dut eta hobeto funtzionatzen, ala, toma kargabu, eta hau hobeto funtzionatzen dit, flipauta nago orain bertan, benetan dinotxet, ez dakiz egingo dugun, ez dekogu diru eskora ezber, karabana bat egingo dugu, bai. Benetan... En fin... Filmauta nago, baina bueno... Eta... Hobeto doakit... Askoz askeago... Osea, benetan dinotxoet... Horintzo bertan nagola... Flipantzan, eta bakarrik enten dut firegola... Osea, antivirusa guztiz kentzen badut igual... Askoz, baina askoz ere hobeago joango zaideala... Ala, lanzaratxas... Toma, hostia... Tanka, venga... Hau marrokoiak dira, ez badut zarto gogoratzen. Zuek ona, etorri, bai, onantz, edo, ustakit, eta zuek, mendik, edo, nordaki. Zuek hau konpontzen zaudete, primeran, eta horrengo gotzan da. Komentatzea banagola prestatzen... Barkatu WhatsAppetik. Whatsappa! Klaseko kideak Whatsappak, ai ama! Bueno, jakin dezazuen nahi dela prestatzen Wolfeko analizitxo bat, bale? Zurazki egun batzuk emango dik prestatzea, ditut 200 giga partidetan grabatuta, ez noa txantzetan, 200 giga, así por las buenas. Vale, beraz, tema emango dit guzti horri erretirizatzea eta prestatzea. Zer... Bueno, topatu ditugu batzuk. Vale. Beraz, hori denbora emango dut, emai da zue, espero dut azte euronetarako prestizatea, baina ezin dute zer hemen aseguratu klaseko lanak eta bar, gainera jazten gara azterketa, hau ez dugu jarri, azten gara azterketa gara jakin horrentza hartan, eta ja pizka bat dana joaten zai denboraz eta dana, igual asteozken gau honetan ama joaten bada bihar nire amamari begietatik operatu egiten diote eta behar bada nire ama joan behar da azte azkenean bera zaintzera, beraz paliteke azte azken gauean bakarrik egotea etxean, eta bueno, ba igual zuzeneko bideo bat edo prestatu egiten dut, ikusiko dut ere, hori igual, ez da guztiz asegurua hori izatea holan. Beraz, pazientzia, benetan. Baina gustatuko leitxe dake, ez dakizen honautz edo Civilizations edo Patrizianeko zuzenetxo bat egitea. Poreta egongo litzatek eta gero, eta Wolf, hori, komentatu gana, Wolfeko analizia prestatzen ari naiz, komentatzea... Bueno, bitxea iruditu zaidala, nola duen Wolfa. Itxura hona dauka, nabaritzen da alfa bat dela oraindik. Nabaritu egiten da oraindik... Nabaritzen da hori alfa bat dela, baina denboran bar beharko zaio, noski. Dena guztia bezala bi egunetan ez da gauza bat egiten. Baina nik uste dut produktu ona lortuko dutera maileran, ziurazki.
nire ustez. Usuarioak esango dute zeran ateratzen den usuarioak edo esango dute behitu txakurra agurtu egiten dizue. Usuarioak esango dute azkenean benetan nola atera den produktua edo haien ustea. Datorren urtera arte ez ateratzen, otsaila kamar ez badut zartu godatzen ateratzen zen, beraz bueno, denbora dago oraindik, ea zer egiten duten. Nabaritzen da zer hobetu behar dutela, nire ustez gutxienez, eta egun dira orokorrean entzun ditut orokorrean errendimenduarekin zerikusia du, errendimendua edo, bai, errendimendua FPS-en gauza horrekin zerikusia duen kesaketa bat, bai, adibidez, Alexelkapo bi baten komentatzen zuen, duela gutxi berari pimenan joaten zitzaiola, baina baseola jendea bere txartel grafiko berbera zirkala edota hobeagoa, eta ezi joala ondo, niri gertatzen zitzaidan, automatikoki jokoa topean jartzen zidan, eta topean ez altuan jartzen zidan, eta komaltxo egingo dugu, Change Home City, ez hau bantzeko, hauekin niri gertatzen zitzaidan, hasieran jartzen zidan altura, eta legendarioak zer berdugu burdina, egia da. Baina burdina hemen dago. Burdinaren bila joango gara, bitartean ezer. Bai, zozera egin badu balistak. Bueno, balistak. Galdu naiz ja non ni joan. Hori, bueno, edo aldetik kesatzen zela jendea, eta niri gertatzen zitzaidan, adibidez, altua bost sortxe FPS-etara joaten zitzaidala, eta geisterakoan ez dira hobeto zi joan, egia esan da, bale, zingut, hobeto joaten zitzaidan, baina landa ere zen guztiz ondo joaten, eta minimoetara baina pizka bat estabilizitatuta amaitzen zuen, esan dezakegu, gutxo gara bera. Nik ulertzen du, nire txartel grafikoa ez da berria, ja urte bi edo iru darama merkatuan, nik ulertzen dut, igual 60 FPS-etara ez joatea, baina nik ustego eta 10 gutxienez egoki izango litzatekera, baina bueno, hori ikusiko da mailako jokoan, baina bueno, jakin dezazuen, prestatzen den daizera analizi txikitxo bat, nire ustez edo, hobetu beharrekoak eta bar. Eta gero, komentatzea ere, bihar noala Call of Duty berriaren bila, gaur atera da, azkenean gaur atera da, aldizkarieten eta bihar esaten zuten eta zela, bueno, beti gezurretan da biltzete, edo niri gutxienez, gezurretan, alako troleroak. Baina, bueno, bihar joango naiz bere bila, bihar gauean, instalatu, bihar arratzalde gauean, etzatzen naizenean, jarriko dut instalatzen, eta aldudan bihar frogatu, kontatu didaten ez 50 giga dira, eta ez dut uste bihar frogatuko dudanik, baina, bueno, dena ikusiko da. Hor, batzen ere izaitazte honetan nahin bat gauza, eta ez zer gehiago, ez dut hori dira komentatzeko dekana. Dena, hemen ikusten duzu zelan guazen gude zibilizazionseko ezin du hau bez egin, kaka. Gure zibilizazionseko
munduan, hemen gabiltz pixkanaka aurrera egiten teknologien aldetik, alde guztetatik. Guaz hor esplolazioa pixka bat urrezko premia topatu dugu hor. Oh, burdin gehiago. Ze ondo. A ber, hemen erosi aldugun tituluren bat. Hemen janari egiteko. Eta jasin dugu gehiago erosi. Vale. Eta hori, gutxo gora bera saiatuko nahiz hau gaur errenderizatu eta gaur gauean nigo txapelketaren informazio gehiagorekin. Ea aldudan, ea lortzen dudan, eta espero dut zuen guztoko izatea. Guztuko esan duzu, bakezu zen barri duzuen. Eta besterik gabe hau da gaurko saioa, 5-21 minutu daramagu, gutxo gora bera. Zin dut esan ez zatuki, ez dut oso ondo kontrolatu, baina gutxi gora bera 17 minutu daramagu txanda hauein eta joateko ordua. Benetan, harin joan zait gaurko saioa, ez naiz asko entenditu. Hauek dira bujak, bujkargak dira hauek. Ustau bujkargak dira, baina bueno. Vale, pikutara bidaltzen ditugu. Eta hemen beste, hauek uste dira japoniarrak direra uste dut. Ez baina biltzartu. Arkerua pikutara. Eta, saio honekin, usten dugu espero zuen guztuko izatea, guztuko izan baduzue, badak izu zein behar duzuen, eta azterik gabe, urrengo larten egunok, filmautan dago, baina bueno. Eta, hobeto doakit, askoz askeago, benetan dinotxoet horintxe bertan dagoela flipantzan, eta akarrik enten dut firegoela, antivirusa guztiz kentzen badut igual, askoz, baina askoz ere hobeago joango zaideala. Ala, lanzaratxas, toma, hostia, tanka, venga. Hauek marrokoiarrak dira, espadut zarto gogoratzen, zuek ona, etorri, bai, onantz, edo, ustakit, eta zuek, mendik edo, nordaki. Zuek hau konpontzen zaudete, primeran, eta horrengo gotzan da. Komentatzea banagola prestatzen barkatu WhatsAppetik. WhatsAppa